Kopenhague. Aurkezpena. Gaixo, guion eta gaizka eta urtengo eguna pasatuko dugu Kopenhagen. Kostua. Hegazkinak pertsona baterako 200 euro balio duela esan digute, eta bigarren eta 200 euro kostatzeko zaizkigula kalkulatu dugu. Hotel bati buruz ere galdetu dugu, eta Kopenhague herrian Kopenhague izeneko 3 izarreko hotel bat dagoela esan digute. 300 euro kostatzen zaigula esan digute, baina 10% deskontua egin digute. Horregatik, guztira 670 euro kostatu zaigu. Maleta gauza hau eraman beharrezkoa izango dira. Txamarra, bota, Barruko arropa, txanoa, eskularrua, kamiseta, plaka, nezezarra, bartzenagozkoia, jaboia, pasta, toalla, DNI, eta gama. Txampona. Europa Batasuneko herrialde bat denez, euroa erabiliko dugu. Egun bakoitza. Nira heldu, nik Adolf Hitler museoa ikusi, Rosenberg Kamarindo jauregia eta Tivoli ikusi, zoa ikusi, limitatzua ikusi, Eta gama. Lehenengo eguna. Lehenengo egunean Gasteizko aireportutik aterako gara horreko terdietan, eta Kopenhagera helduko gara. Hiria bisitatuko dugu. nik Adolf Hitler museoa ikusi. Rosenberg, Kamarindo jauregiak eta Tivoli bisitatuko dugu. Zoa ikusi, limitatzua ikusi,